Eta gaurkoan esan bezala elurraren formula liburuaren aurkezpena izanen dugu, hementxe dugu idazle eta egilea, Berto Larrieta, arratsalden eta ongi etorri Xaloara. Eskerrik asko. Bueno, konta iguzu elurraren formula, nondik dator izenburu hori, eta ze ideiari tiraka sortu zitzaizun hau egiteko ideia. Bai, hau hemendik gertu, Aralarrea etorri ginenean, izan zen pixka bat ideiaren abiapuntua edo liburuaren abiapuntua hor sortu zen, benetako gertaera batetik abiatuta, eta gertaera izan zen, etorri ginela familia lagun batzukin, elurretara, eta, klaro, genukan alaba jaio berria, txikia, eta anaia 5 urte izango zituen orduan, elurreta jonguntzan aitakin, erekin, eta bere lagun batzukin, eta ama berriz geratu zen lekun berrin, beste ama batekin, da estupe txiki batekin. Eta egun ederra pasai ginen, Aralarren elurretan, eta egun horren amaieran, semeak jabagindu zenean lekun berrira amaren eta alabaren bila, esan zian semeak, nahiko nioke amari eraman elurbola bat. Eta nola eramango dio guain elurbola bat, hemen kotxean urtu ingo zaigu, Aralarretik lekun berrira, eta ez dio, nola eramango dio. Eta beha tematu intzan, osko xamarra da, eta bezala, eta orduan esan zuen, inko dugu handi bat, eta zer ziritsiko da, plastikozko polta bat sartu ginen, kotxean sartu, azkenean lekun berrira iritsi zen, bolatxo bat, ez. Eta histori hori, esan polita zala, ez, abiapuntu polita izan zitekeela zerbait idazteko, eta beti neukan buruan, ez. Eta gero batean, okurritu zitzeten, elur bola hori, lotzea, hausten nahi dan, bikote harreman baten historiarekin, eta hori metafora horretatik abiatuta, abitu zen liburua. Beraz, muina, ez, liburu honen muina aipatzen duzun elur bola horretatik ateratzen da, eta abiapuntu horretatik zein da liburuan garatzen den argumentua, zein da muina? Paraleloan bezala kontatzen dira pare bat histori, eta bat da, nola, kasu honetan da, Manu aita bere alaba jaionerekin elurbola erraldoi bat hartuta nola juten dian, ez Aralarretik lekun berera baizik, eta Aralarretik Debara, bere bizilean herriraino. Orduan, klaro, abentura handiagoa da, eta orduan, ari batek hori kontatzen du. Ari batek kontatzen du, ze oztopo edo gainditu behar dituzten, elurbolari, nolabait bizirik ailatzeko, iristeko Deba beraien herriraino, bere amari, Deban haserretuta geratu den amari emateko elurbolari, hori da batetik kontatzen dena. Eta bestetik, paraleloan kontatzen dena da, Manu eta Marta bikotearen, alaba horren gurasoen arteko harreman gatazkatsua, nola juntan, harreman hori, txarrera pixkanaka, eta nola dagoen egoera, nahiko kilinkolon egoeran, ez da. Eta orduan, hori dia biari nagusiak, eta gero, tartekatu ditut, ondo jakiten ezten, maitasunari buruzko hitzaldi bat ematen nahi da norbaiten nolako apunte txiki batzuk. Zenba denbora eman duzu liburu hau idazten? Lehenengo bertsioa nahiko azkarri idatzi nun, ez dakit esaten, igual hilabeten edo idatzi nun lehenengo bertsioa, baina gero zuzenketa asko egitekoa naiz, bertsio berriak, eta gero editoreakin beste bertsio batzuk, eta, azkenean ez dakit, gero nahiko azkar, nik idatzi nunetik, nik irailean edo hasiko nintzen, eta abendurako prest zegoen gutxura beran, nire bertsioa, eta gero editoreakin, beste 3-4 hilabete, bere berriak, azala dala, bestea dala, zuzenketatxoak, azkenean, azten danetik, atea den arte, ja urte bete pasada. Publiko gazteari, ez? Idatzi diezu, lehenengo aldiz. Lehenengo aldiz, gazteari, baitute helduentzat 2 ipuin liburu, eta gero txikiagoentzako ere ipuin bintxo bat badokat, argiteratuta, eta hau da, gaztei zuzenduta idatzi dieten lehenengoa, Eta zer ikasi duzu lehen aldiz publiko gaztearentzat eginez liburu hau? Hasieratik neukan garbi, ez da egit ondo zergatik, gaztei zuzendua egin nahi nula liburu hau, orduan hori pixka kontuan hartzen saiatu nahiz. Ia da baita ere, gero nik nire baliabide dauzkatela, baina, bai saiatu nahiz, adibidez, ari horri, elurbola daramana, alaba eta aitak daramaten elurbola hori,
han Lekunberritik Debaraino, badauka hor emozio puntu bat, ez? Iritsiko otean, iritsiko estan, saiatu naiz hor bideo hori pixka bat jorratzen. Eta gero baita ere badauzka nolabaiteko errepikapenak, kapituluak oso motxa dira, horri bat eta erdi, liburua bera ere motxa da, errez irakurtzen da, nik uste dut. Hizkuntza sinplea da, orduan saiatu naiz, historiari trabarik ez egiten, alik eta traba gutxien egiten kontatzeko moduan, ezta? Gero, zaitasun aldetik daukan kontu bakarra da, elipsi desente daudela, eta orduan adibidez, bikotearen eztabaida horiek, ez dakizu non eta noiz gertatzen ari dian, kapitulo batean kodatzen da eztabaida bat, hurrengoan beste bat, eta horiek denboran eta lekuan kokatu gabe daude, eta izan daitezke jarraiak edo ez, eta orduan horrek ematen dio, egitura aldetik badoka puntxu diferente bat. Erronka handia, ez? Aukeratu duzu batez ere gaur egun, ez? Badakigu ze zaila den askotan publiko gaztearen gana iriste eta gainera irakurtzeko. Ez? Pantailaren aro honetan zaila da, ez? Bai, ez dakit nik zenbatean gustatuko zaien gaztei, ez da? Baina, ez dakit nire helburua ez da izan inoiz irakurtzen ez duen bat konbentzitzea. Uste eta hori irakurtzeko, irakurtzaletasuna badaukan norbait izan behar dura, ez? Baina, auskalo, ez dakit. Zuk nik gainera idazten dut normalean, kasu honetan gaztentzat idatzitelako, baina idazten dut niri gustatzen zaitela, egoista xamarra dela, baina nik uste dut horrek gero funtzionatu dezakela, ez da? Eta, kasu honetan bai inditut gaztei behirako hainbat gauza helduen literaturan egingo ez dituzkenak, baina, azkenean, atea dana uste dut dela, nahi gustatzen zaiten, irakurtzea gustatuko litzaidaken zerbait, ez da? Nik uste dut, irakurtzalea dan gazte bati gustatzeko modukoa izan etekela saion edo ez, ez du kontu da. Noski bai, ez zaizu egin duzu zure esfortzua. Zein da helarazi nahi duzun mezu nagusia liburu honen? Nik mezuen kontu hori ez zait gustatzen liburuetan, ez da? Justo orkestu gendunean beste liburu batekin batea zehatzen zen, eta beste liburu horrek bazeukan bukaeran mezu potolo bat, eta nahi liburuak ez eski gustatzen izatea, edo mezua, edo moraleja, edo ez. Nahi iruditzen zaitena da, liburuak izan behar dula gaitasuna, nolabait galderak sortzeko irakurlearen gan. Ez erantzunak emateko, eta mezua azkenean erantzun bada, ez da? Eta norberak ere bere interpretazioa ateratzak, ez? Bai, nik uste ez dela, ni behintzat nire ipuinetan saiatzen ez mezurik ez ematen liburuetan, ez? Galderak bai, sortu galdera berriak edo zauri zaharrak piztu, edo berriak sortu, edo bai, hori gustatzen zait, baina batez ere galderak sortzea, ez? Norbere buruari izatea orain zer, ez? Bai, zalantzak sortzea. Zer esan dizute ingurukoek liburua irakurrita? Azkenean laguna dira eta horiek bakizu, gustatu zaiela. Egia da, lagun batzuk dauzkat, kritika zorrotza egiten diatenak, ez da, baina, orokorrean asko gustatu zaie, eta, pozik nago ingurua izan duen arretarekin, ez gero zaila da esatea, urtea pasa arte edo saldu dan, gustatu dan, egoendik kritikarik ez da atera, ontxeatea da, dikan goiz da ez da errezateko. Estilo desberdina erabili duzu, publiko gaztearentzat idatzi duzulako? Bai, pixkat hizkuntza sinpleagoa eta gero oso kapitulo motzak. Eta liburua bera ere motxa eta alegindu naiz hori, lehen izan dizudana. Irakurtzean, ez esaten trabarik eduki, historia ondo jarraitzeko, ez da? Ze aldetik, hizkuntza aldetik, batik bat. Oiak izan dira batez ere hartu dituzun baliabideak eta tresnak? Bai, eta gero, aipatu dizudana, ez? Egitura ez izatea betikoa, sinplea, lineala, hasiera, korapilua, bukaera. Hori baitare saiestu dut, ez? Pixka bat, bisitasuna emateko, ekintzak dijoaz gora bera, oain ari bat, orain beste ari bat, pixka bat kaos txiki bat dago, baina irakurtzen zunean ikuste primeran ulertzen dela kaos horren atzean dagoena. Oso, nun lortu dezakegu liburua
Ja, edozein liburu dendetan, bai. Oso ongi bertan. Mila esker, zorionak egindako lanagatik, baduzu beste zer eskuartean. Bai, beti du zerbait, eta orain helduentzako ipuin liburua da aurrena finkatu nahiko nukena, 5 bat ipuin idatzita ditut, beste beharko ditut gutxienez, hori argitaratzen saiatzeko. Beraz horretan buru belarri. Bai, gustora, bai. Orain gainea, beste lana egin estentzian nago, eta pixka bat zentratu naiz idaztera, eta egia esan, arantza hori banu, hortara pixka serio dedikatzeko, eta orain egin ez, eta gustora egin ez. Beraz, baduzu horrein denbora, ez? Gainera, alaba, eta semea, eta familia, eta baina, bai, entzat, egun erdia edo ateatzen dut hortara bakarrik jarruteko, bai. Oso, mila esker. Zuei, oso interesgarria kontatu iguztuna, eta ongi segi. Mila esker, zuei. Mila esker.